Amonek irakatsi ziguten bezala, ehuntzen eta basoa babesten, libre eta zoriontsu ibiltzen, txoriak bezala besten, horrela hasiko ditugu gure alabak, Amonek irakatsi ziguten bezala. Horrela dio Guarani abesti tradizional batek. Gaur ezagutuko dugun herria Traiakutik ez oso urrun dago, Ekuadorreko Amazonas aldean. Amazonia, oian handia, ibaien ibaia. Nire komunitatean ez da ibaira isuririk izan oraindik. Parkearen barruan gaudelako, erreserban, mendian. Eta ni hor bizi naiz, eta lagunek esaten didate, ze ona, baina gu ordea ibai kutsatu horretan bizi gara. Oiana eta ibaia banaezinak diren bezala, oianeko jendeak guauraniek alegia bertan bizi diren izaki guztiak estu lotuta daudela uste dute. Horregatik defendatzen dute erausketa industriaren erasoetatik, beren burua defendatzeko, bizitza eta ura banaezinak direlako. Datozen hamarkadak uraren gerrarenak izango dira. Zatoz nirekin eta sar zaitez Amazonian guauraniak eta ingurumena defendatzeko haien borroka ezagutzeko. Itxaso Sánchez naiz, eta hau Defensoras Ekofeministas da, Medicus Mundiren podcasta. Zigarren atala, guaurani oianeko jendea. Mila 1950ko hamarkadan Estatu Batuetako misiolari evangelikoek kontaktatu zituzten arte, ezer gutxi genekien oianaren sakonean isolatuta bizi ziren guauraniei buruz. My father and the missionary pilot Nate Saint took several flights over the Amazon jungle looking for this group of Indians and eventually came upon this one very small settlement of the Guaurani. Guauraniek Ekuadorko Amazoniako indigena guztien artean lurralde handienetako bat hartzen zuten, gaur egun Orellana, Napo eta Pastaza probintzien barruan. Azken probintzia horretan bizi da elkarrizketatu dugun aktivista. Nire izena Gloria Nemkimo da. Guaorani naziokoa naiz. Nire komunitateak Miguaguno izena dugu eta bertan ia 46 familia bizi gara. Aurrekin eta guzti, ia 200 pertsona inguru bizi gara komunitate horretan. Azken 70 urteetan, guaurani kulturak aldaketa handiak eragin dituen akulturazio prozesu bat bizi izan du, misio evangelizatzaileen eta petrolio ustiapenaren ekintza konjugatuaren ondorioz. Guk, argi eta garbi, ez genuen enpresarekin oso ondo negoziatu. Aurreko garaietan gure aitona amonek kanpoko hizkuntza etzegitelako eta enpresek hori baliatu zuten haien hatz-markak eta sinadurak jartzeko. Guau hizkuntzan guauranik jendea esan nahi du. Koguodeen aurka, atzerritarren aurka, beren burua defendatzen zuten. Lehen, borroka hori lantza erabiliz egiten zuten, baina Gloriak azaltzen duen bezala, gaur egun konturatu dira borroka funtsean auzitegietan dela eta horretarako boterea dutenen hizkuntza ezagutu behar dutela. Enpresa hori Guaorani lurraldean sartu zen orduan. Orain bilobak dagoeneko hezkuntza elebitan ematen dugu. Guk badakigu enpresak nola hitz egiten duen eta nola negoziatu nahi duen. Eta gure esku dago, gu gaztea gara eta ez dugu negoziatu nahi. Izan ere, zuhaitz bat botatzea, intsektu bat, hiltzen den animalia bat jada nahiko garestia da guretzat. Horrek ingurumena eta basoa suntsitzen du eta horregatik ez dugu nahi ibaia kutsatzea. Entzun diozue Gloriari, ez dute nahi zuhaitz bakar bat ere botatzea, ez dute nahi intsektu bakar bat hiltzea, baina zoritzarrez harrapariz inguratuta daude. Hemen, bloke honetan, oso gertu dagoen enpresa Petroekialdeko Txina blokea da.
Enpresa hori bloke horretan dago, Yasuni Parke Nazionaletik gertu. Eta fundazio batekin elkarlanean ari gara gure eskubideak defendatzeko. Akzion Ekologika Fundazioa laguntzen ari zaiguna, lege aldetik kutsadurari nola aurre egin, parkea eta ibaiak nola defenda ditzakegun, eta egin dizkiguten kalteengatik salaketa jarri ahal izateko. Yasuni, Gloriak aipatzen duen Parke Nazionala Ekuadorko eremu babestu handiena da, gutxi gora bera 10.200 kilometro karratuko azalerarekin. 1989an, UNESCOk biosferaren erreserba izendatu zuen, Guarani erreserba etnikoarekin batera. Guarani nazioaren gehiengoa bertan bizi da. Yasuni Parke Nazionala eta haren inguruan dagoen eremu zabaldua planetako eremurik bioanitzena da. Anfibioetan, hegaztietan, ugaztunetan eta landareetan duen aberastasunagatik. Ideia bat egin dezazuen parke honek hektareako Europa osoak batera baino animalia espezie gehiago ditu. Ez argi eta garbi hemen, parkearen mugen barruan bizi garenak 4 Guarani komunitate gara. Miguaguno da plataforma ez dugun komunitate bakarra, baina beste komunitate batzuk, Yaupari, Tubeta, badute dagoeneko plataforma komunitatearen barruan. Baina haiei ez diete inoiz ezertxo ematen, ez eskola bat, ez etxeak, familientzat, enpresak erabili egiten ditu, janari apur bat baino ez die ematen, baina aprobetxatu egiten dira. Gloria kexu da bere lurraldean petrolio erauzketa onartu duten inguruko komunitate indigenek ez dutela benetako abantailari jasotzen trukean. Horren ordez, ibaiak kutsatzen dituzte tradizionalki bainatzeko eta arrantzan egiteko erabili izan duten ura. Eta guk horregatik, Miguagunoko komunitatean ez dugu edateko urik. Guk beti bilatu izan ditugu beste erakunde batzuk. Basoko ur garbia erabiltzen dugu. Así agua limpia del bosque mismo. Nosotros tomamos ur garbiaren iragazkia egin gabe hartzen dugu. Guk horrela hartu eta etxera eraman eta gure elikadurarako, bainatzeko edo sukalderako erabiltzen dugu gure aitona amonek egiten zuten bezala. Baina beste komunitatetan ezin dute jaso guk egiten dugun bezala. Haien ibaiak kutsatuta datoz. Bainatzen direnean, gaixotasunak sortzen zaizkie adin txikitik, gorputzeko azkurak dituzte. Granitos, o desde pequeña edad ya ahorita ya están cogiendo unas enfermedades. Eta horregatik guk paralizatuta daukagu. Enpresak ingurumenari kalte egiten diola ikusi baitugu. Eta ez dugu nahi gauza bera gure komunitateari gertatzea. Horregatik gelditu egin dugu dena enpresarekin negoziatzearena. Mantenido sin el negociar con la empresa. Uraren arazoaz da gai utzala. Gloriak oso argi dauka. Datozen hamarkadak uraren gerrarenak izango dira. Horregatik guk oraindik ere gure erreserba izan nahi dugu, eta oraindik ur garbia izan nahi dugu kontsumitzeko. Beste leku batzuetan ur kutsatuak ikusten ari garelako. Izan ere guk enpresarekin nahi ez duguna zaborrak dira, eta beraz gure giroari kalte egitea, pertsona bati, gizaki bati kalte egitea bezala da hori. Ez dugu gure lurraldea zikindu nahi. Horregatik orain arte erresistentziari eutsi eta borrokatu dugu. Gloriak aipatzen duen erresistentzia aspalditik dator. Parke Nazionala izan arren, Ekuadorko gobernuak zonaldeari buruzko kontratuak eman zizkien petrolioaren korporazio multinazionalei. 100 Guaranitik gorako ordezkaritza bat Kitora joan zen 2005ko uztailean. Yasunitik alde egin zezatela eskatuz. Por nuestro derecho de la vida. Nosotros aquí no hemos venido a negociar con el gobierno. 2018an Guarani herriak demanda bat aurkeztu zuen Ekuadorko estatuaren aurka. Herriaren defentsa erakundearekin batera aurkeztu zen demanda, ez baitzituzten behar bezala kontsultatu ezta informatu ere. 2019an Pastasako Gorte probintzialeko 3 epaiez osatutako auzitegi batek Oianaren 1,5 milioi akre petrolio zulaketatik babestearen aldeko erabakia hartu zuen. Hala ere, zaintza etengabea da. Guk petrolio enpresari sartzen uzten diogunean, lurra kutsatuko du metxeroak
eta gure lurraldea kutsatuko da. Izan ere, ez du gaur egun bezala uzta emango. Lurra kontsumitzen ari garelako, kutsatuta egongo delako. Eta ereiten ditugunean, landareek ez dute fruiturik emango. Jukak ez lirateke lehen bezala geratuko, kutsatuta geratuko lirateke. Gu horrari gara borrokan, oraindik enpresa sar ez dadin eta ikus dezagun ea beste erakunde batzuk, beste aliatu bat bila dezakegun. ONG-ak adibidez, turismo alorrean, hori bai, hoiei gure lurraldean sartzen uzten diegu. Baina enpresari ez, gure ingurumena kaltetu ez dezan. Gloriak aipatzen duen metxeroa bere lurraren inguruan dauden petrolio erauzketarako instalazioen tximiniak dira. Bizilagunengandik gertu dago plataforma. Metxeroko kearen airearen kutsadura antzematen da. Gu berriz, erresistentzia egiten ari gara, metxeroak egiten duen kalteagatik. Miguagunoko komunitatea borrokan ari da, etengabe. Baina komunitatean bertan ez daukagu plataformarik. Ez, Guaurani lurraldean ez dago petrolio plataformarik, baina oso gogoan dute zer gertatzen ari den haiengandik oso gertu. Bai, nire komunitatetik 4 ordu ingurura, Orellana probintzian, Koka ibaian eta Pañamino ibaian, oliobideak hondatu ziren. Eta Koka ibaira isuri zen petrolioa. Entzun dudanaren arabera, oraindik ez diete enpresatik hobekuntzarik eskaini. Oraindik ere ingurumena kaltetuta dago. Epaiketan jarraitzen dute. Kalte egin zien enpresak hori aitortu arte, entzun dudanez. Amazoniako bilera batzuetara joan naizenean, beste nazionalitate batzuetako emakumeekin aritu naiz. Xuar, Jofan, Guario. Galdetzen didate, zure lurraldean zer moduz? Nik gurea esaten diet, eta haiek erantzuten didate oso triste daudela. Ibaiak kutsatuta daudela isurketagatik. Baina kalte ordainik ez dutela jaso. Enpresak ez duela erantzunkizunik hartu nahi izan. Baizik eta gehiago ekoizten jarraitu nahi duela. Como tú dices, un triste para las compañeras de esas comunidades. Yo mi comunidad no me he ido ni un derrame, pero el río todavía es como es. Dentro del parque tengo una reserva, puro monte y yo vivo ahí. Y dice, qué bueno, compañera, tú tienes, pero nosotros ya somos en ese río contaminado, estamos con cáncer, cualquier enfermedad. Se me comentara a mí, escuchar me dio una triste a las compañeras. Horregatik, Guauraniek argi dute ez dietela enpresa handiei beren lurraldean sartzen utziko, naiz eta indarre saiatu. Enpresaren indarkeria egon badago. Batzuetan enpresak militarrei dei egiten die Guauranien aurka egiteko, gu geldiarazteko. Arazoa sortzen diegulako eta nahi ez duten erresistentzia egiten ari garelako. Enpresak ere bere betebeharrak bete behar ditu. Eta enpresak ez ditu bete nahi. Eta militarrei emakumeen aurka joateko agintzen die. Borrokatu nahi dugula esanez, eta batzuetan garrotearekin etortzen dira, poliziekin, eta batzuetan jendea eramaten dute. Horregatik ari gara hemen borrokan. Guauranien eskubidea da, horrelako eraso bat badago. Así la violencia. Ez dugu indarkeria erabiltzen. Estamos haciendo daño. Gure aurka egiten badute bakarrik. Adibidez enpresa emakumeen aurka bortxakeriz badator, guk enpresako pertsona hori komunitate batean atxilotzen dugu. Ikusteko zer konponbide eman diezaiokegun. Emakumeek zer arazo eragin genion enpresari. A la empresa. Bisitatu ditugun leku gehienetan ikusi dugun bezala, hemen ere emakumeak lehen lerroan daude naturaren defentsaren aldeko borrokan. Batzuetan gizonak ados daude enpresarekin negozioa egiteko. Baina emakumeok ez dugu negoziorik egin nahi. Izan ere negoziatzen badugu, beste komunitate batzuetan bezala enpresakoak aprobetxatuko dira. Y se aprovechan la empresa y nosotros erregaiez kutsatuta geratuko dira.
el camino Ez ere ez da izango lehen bezala. ya no vamos a ser como antes, por eso Ezingo naiz oraintxe nagoen bezala egon. Nire ua oran jantzi tipikoa soinean. Hiltzen garen arte egon behar dugu horrela. Hori da gure eskubidea. Gure ohiturak, dantzak eta jazkera. Guk ez dugula hau galdu behar esan genuen. Eta ingurunearekin ondo jokatu behar dugula. Eta horrela gure lurraldeari eutsi behar diogula. Hemen Miguaguno komunitatean. Tradizioak pisu handia du uauranien artean. Arbasoengandik jaso duten jakintzari garrantzi handia ematen diote, baina beti etorkizunari begira. Orain gazteak prestatzen ari dira, mehatzaritza enpresa sartzen bada gehiago kutsatuko du. Eta orduan landare guztiak gaixo geratuko dira. Eta gure egoera ez da hobetuko. Baizik eta kaltetu egingo du gure lurraldea. Nuestro territorio. Lehenago etzekiten, baina orain bai. Zer den gurea zaintzea, aitona amonek bezala. Lehen bizi ginen bezala borrokatu behar dugu. Tenemos que luchar nuestro territorio como vivíamos antes, dice. Sanos. Osasuntxu bizi izan gara. Urte asko bizi izan gara. Orain zibilizatuta. Bizitza aldatu da, eta horregatik adin txikiarekin hiltzen da jendea. Ez dut nahi hori nire seme-alabei eta bilobei gertatzea. Antzina bezala borrokatu behar dugu. Eta industriari atea ixten badiote, zertan oinarrituko dute beren ekonomia etorkizunean? Turismo jasangarria da alternatibetako bat. Guk, uaorani emakumeek, eskuz egindako artisautzaren varietatea dugu. Landare naturaletatik ateratako koloreak. Es natural. Del monte sacamos de una hoja, eso preparamos, hacemos colores. Horia, urdina, beltza, morea. Y ahí se divertimos para hacer las manualidades como artesanías. Y además nosotros aquí... Ez gara hirietara saltzera ateratzen. Esperamos que lleguen... Bisitan etorri arte itxaroten dugu gure artisautza eta dantza erakusteko eta... Visita de turismo. Nosotros, en cambio, demostramos nuestra artesanía, la danza. Ellos, de ahí ya ellos se van viendo cuál les gusta, ellos le compran. Y algo se queda para nuestros hijos. Y nosotros ahorita realmente ya no vamos a hacer nuestro... Turismorako etxe tipiko bat egingo dugu eta argitaratu egingo dugu. Etor daitezen mendian ibiltzera. Para poderle publicarle, que vengan visitar a nuestro territorio. Tenemos una casa típica para que puedan darle a caminar en los landareak eta animaliak ikustera. Yasuni Biosfera Reservan. Hay flores en esa reserva de Biosfera Yasuni. Cuando usted zuek Ekuadorrera etortzen zaretenean, ongi etorri egingo dizuegu. Para que lleguen la bienvenida, para recibir, hacer la danza. Dantza, landare erakustaldia, uaorani emakumek egiten duten bezala. Las plantas, lo que nosotros estamos haciendo en nuestro territorio, para ver cómo se hacen las mujeres uauranis y para que ustedes lo tomen y lo vean. Eta zuek dantza egin dezakezue. Guk bezala. Nosotros la danza. Nosotros guk artisautzatik kanpo gure yuka, katanomai, papaya, kamote elikadura ere lantzen dugu. Eta hori janari naturala dugu. Guk arraina eta mendiko haragia ere jaten dugu. Sajino adibidez. Comemos nuestro costumbre. Egia esan, niri behintzat leku horretara joatea gustatuko litzaidake.
Sí, nosotros, Beste komunitate batzuk enpresa gehiago sartzea nahi dute. Ellos quieren empresa, queremos que entre más empresa, en cambio nosotros... Guk ordea ez dugu enpresarik nahi, baizik eta turismoaren gaia aktibatzea. Beste herrialde batzuetatik bisitan etor daitezela. Venir a visitar de otros países, nosotros que... Guk gonbidatzen ditugu gure komunitatera etor daitezen. Enpresa beste herrialde batzuetatik etortzen den bezala. Espainiatik, adibidez. Turismoaren gaia aktibatuta, jendea zoriontsuago sentitzen da, gauza gehiago egiteagatik, eta gure basoaren erreserba gehiago zaintzeagatik. Cuidar a nuestra reserva del bosque. Nire erakundean turismoa landuko dugu. Una casa típica, bueno para hospedaje, para dantzarako, ostatu hartzeko eta artisautza erakusteko etxe tipiko on bat egingo dugu. Mando a la compañera Alexandra para que le vean cómo estamos construyendo nuestra casa. Bertan ostatu har dezaten. Jendea etor dadin, ostatu har dezan. Eta guk gure dantza tradizionala aktibatu eta mantentzeko emakume gisa. Miguaguno komunitatera iristen direnean, arreta eman eta janaria izan dezaten. Gloria bertatik bertara bisitatzearekin amesten dugun bitartean, podcast honen bidez egin dugun bisitak utzi digun aho zapore onarekin geratzen gara. Audio zubi bat da hau, ozeanoak bananduta egon arren ingurumen borrokaren kontzientzia berak batzen gaituen jendea hurbiltzen duena. Oso ondo, eskerrik asko. Nola esaten da zure hizkuntzan eskerrik asko? Manigua de gopa. Bueno, besarkada estu bat eta musu bat. Defensoraseko feministas podcastaren hurrengo kapituluan beste errealitate bat eta beste emakume ausart bat ezagutuko dugu. Defensoraseko feministas Ulumediak Medicus Mundi Gipuzkoa eta Medicus Mundi Arabarentzat ekoitzitako podcast bat da. Garapenerako Euskal Agentziaren laguntzaz finantziatuta. Grabaketa eta soinu diseinua Lasarteko Ulu estudioetan egin dira. Gustatu bazaizu, arpidetu eta zabaldu zure komunitatean. Agur! Ei, entzun hori. Ulu Media.